Hemen da, musika zuzenean telebista saioaren 180. atala. Gaurko saioa berezia izango da. Erreportaje nagusian Black is Beltza Ainhoa pelikularen soinu bandaz ariko gara luze eta zabal. Elkar diskoetxeak argitara eman duen vinilo bikoitza itzaki. Itzbitan atalera berriz Beñate Izagirre gonbidatu dugu. Dena musika taldeko abeslari eta gitarra jolea. Bere gustoko disko, areto eta musikarien berri eman digu laburrean. Amaika telebista Black is Beltza Ainhoa pelikularen soinu bandaren aurkezpenera gerturatu da gaur Naizgunera, Donostian. Bertan, Fermin Muguruza, Maite Mursego eta Andres Kamio Jitu aritu dira pelikula eta soinu bandaren ingurukoak azaltzen. Hau guztia, datorren erreportajean ikusteko aukera izango duzue. Fermin Muguruzarekin gaude, Black is Beltza Ainhoaren soinu bandaren aurkezpenan izan gara, eta esan bezala Black is Beltza Ainhoa oso pelikula musikala da, lehenengo Black is Beltza ere ala zen, eta oraingoan ere musikak garrantzian dauka film osoan zehar, ez? Bai, aurreko pelikulan esaten genuen beste protagonista bat izango balitz bezala, pelikula honetan are gehiago. Protagonista horrek hitz egiten duelako, musikaren bidez eta hitzen bidez, zenbaitetan azpititulua jarri ditugulako abesten duena bakoitzak ere bai uler dezaten ikusten dutenek, eta gainera sekuentzia batez ere herri batetik beste herrira joaten garenean josi egiten duelako gure trama aukeratu ditugun musika kantuek. Beraz, aurrekoan esaten baganun garrantzia handia zeukala oraingoan berdintsu edo are gehiago. Kontutan hartu behar duguna da, aurreko pelikulan 70 hamarkadan genduela kokatuta, niretzako oso familiarra da, ni jada mundu hontan banengoen, 73an jaio nintzelako, beraz hor gertatzen zena zen 75an azten ginela eta 77an gero kokatzen genuen ekintza guztia, pelikula honetan egiten duguna 85an azten gara eta 88an, orduan gero trama guztia gertatzen da. Gina, 88an, imaginazazu, leheno aurreko pelikulan baldin bazoen manez joaten bazen Monterreiko festivalera eta ikusten bazuen Otis Redding eta ondoan baldin bazoen Jimi Hendrix edo Janis Joplin, pelikula honetan gure protagonista Ainhoa joango da azken guda dantza ikustera. Azken guda dantzan hor, talde bat justo kortatu eta orduan gertatzen dena da ni nintzela. Talde horretako musikaria, Iñigo ere bai horrengo da, eta orduan musika guzti hori guk sortu eta guk bizi izan genuen lehenengo personan sortzen zutenak hor zeudelako gure inguruan. Hemen gaude, Andres Kamio Jiturekin, Elkar disketxeko ardurauna. Elkar disketxea arduratu da, Black is Beltza Ainhoa pelikularen soinu banda argitaratzeaz, CD formatoan argitaratu da, bai eta vinilo ederrean ere, eta tartean filman agertzen diren kantu batzuk, formatu ederrean bilduta, ez? Bai, gure ardura beste batzuen artean izan da nolabait Ferminek pasazigun kantu sorta bikain horren kudeaketa egin, bai baimenak lortzeko sinkronizatu ahal izateko pelikulan, baita gero ere formateatzeko aipatzen duzun CD eta vinilo horretan. Ferminek aipatu du, oso pelikula musikala dala honakoa, eta soinu banda ere merezi zuen olako soporte batean kaleratzea, ez? Bai, horreko pelikularekin baita ere kaleratu genuen CD formatoan, eta nola ez, pelikula oso musikala da, musika berez beste personai bada pelikulan barruan, eta lagungarria da musikak egiten duen papera, zeren
protagonisten egiten duten bidaia irudikatzeko laguntzen digu, kokatzen digu urte konkreto batzuetan, paisaia konkreto batzuetan, eta lagungarria da hortarako bai. Esan daiteke soinu banda honek bi atal berezi dituela, bi atal banatzen dela, alde batetik Euskal Herriko musika taldeak hor daude, batez ere 80. hamarkadan jardundakoak, Barrikadan, Egu Gorriak, Kortatu, eta bero bestaldetik mundu mailako taldeak ere badira, pelikulan ere parte hartza dutenak, Red Skins batzuk, edo Pogues bezalako taldeak, edo Massilia Sound System bezalakoak ez. Bi atal, Euskal Herriko taldeen artean, 80ko hamarkadako kutsua nabaria ez. Baina, erronka handia izan da, lortzea baimen horiek, eta oso harro gaudez, benetan lana izan da, eta talde potentea daude, gure erreferenteak izan direna, ez, eskuan Beni More bat, edo The Pogues, edo Red Skins guretzat izan dela talde, kabezerako talde bat, ez. Aipatu bezala, Black Is Beltza Ainhoaren soinu banda Elkar diskotxeak argitaratzen du, baina Elkar estudioak ere garrantzi handia izan dute prozesu guzti honetan, ez? Bai, azpimarratuko nuke, nahiko nuke, ze lana izan da estudioan. Victor Sánchez teknikaria eta Ferminen artean egindakoa, ez bakarrik, hasiera-hasieratik, lehenbiziko gidoiaren irakurketatik, pelikularen azken estereo atera arte. Hor pasa dira aktoreak bere ahotsak grabatzera, hor egon da Maite Mursego bere musika grabatzen, eta horren arkitektura guztia estudioan montatu da. Orduak eta orduak izan dira, lan zoragarria izan da, eta emaitza, eta oso harro gaude. Baina bestaldetik dakagu gero ere bai jatorrizko musika, ea nork egin duen, ez da hori izan da Mursego, orduan horregatik gaur izan dugu hemen, Maite Mursego, baldin baden kantoten bat leheno zena Mikel Lagoa, horrein dakagu gorako genio bat ere bai, Maite Mursego dena, aztera zenetik ere bai, flipatzen nuen berarekin, Inigo ere bai, kontatu dudan bezala Inigo eta biduk ikusi genuen azkeneko kontzertu izan zen Mursegorena Mosuko jaietan, hortik azte betera zendu zen Inigo, eta horren esan nion, haizu, ja pentsatuta nuken zuki inbertsionera pelikularen soinu bandako hori jatorrizko musika, baina orain ari gehiago. Eta egia esan da, konexioa izan zen oso zona, ja ezagutzen genuen elkar aspalditikan, eta zoragarri izan da berarekin lan egitea, eredu gauza batzuk ere euskan, bilera asko egin ditugu, asko hitz egin dugu musikaz, musikaria garelako, nortan egon da igual ezberdintasuna egin dituen beste pelikulekin, orduan benetzako zen dena oso polita, ez? Eta gero, berak egin zuen ere Zu Atrapatu Arteren berzio bat, horregatik pelikula azten da intentzio deklarazio batekin dela Zu Atrapatu Arte Martuteneko gartzelan, kortatu jotzen, eta bukatzen da Maite Mursego egiten den Zu Atrapatu Arten berzioarekin. Maite Arroita Jauregi, Mursego dugu hemen ondoan, bera arduratu da Black Is Beltza Ainhoa pelikularen soinu banda egiteaz, eta ere beraren zenbait kantuen moldaketak ere burutu ditu. Bilan ezberdin izan dira, goazen banaka aztertzera. Soinu bandaren sorkuntza lana nola izan da? Arlo desberdinetatik landu dut, soinu banda. Alde batetik lotu ditut saltzen diren kantu original hoie, batzuri eman die sarrera, beste batzuri bukaera, eta oso presente izan dut pizka koherentzia bilatze alde horretan kantuen hori harmonia eta melodia eta hori koherentzia hori bilatzeko, ni konposatzen nuen horretan. Gero beste alde egin ditut moldaketak, Zu Atrapatu Arte eta egun ginen hori, emeaken kantu hori gero neguk egin zuena, eta moldaketaren moldaketa egin dut, batez ere ekarri dut, kantu horiek ekarri ditut arlo instrumentalera eta batez ere soken moldaketa egin dut. Gero ere polita iruditu zait, eta esperientzia bezala oso aberasgarria, egin dut lanketatxo bat, naiz eta gero emaitzan ez hainbeste nabaritu, baina egin dut lanketa bat samplerren gainean, ez? Asko hitz egin duen Fermin eta biok Kill Billen musika bandaz, gure referentetako bazan, badakigu nola Tarantinok maisuki ekartzen dituen kantu originalak bere pelikuletara, baina alandabe, adibez Kill Billen berak lan egin zuen Butan Klaneko errezeta, ez dakit nola esan, musikariarekin, eta pizkat inspiratzen Butan Klanen eta Butan Klanen lanian
erabili ditu samplerrak, eta egon naiz, pues, eman dio denbora, hori, samplerren lanketa horri, ez? Nola moztu, nola pegatu, nola egin daiteken, hori, gaur egun bezala, pues, tutoriala biratzen, gauza probatzen, eta holan, pues, sampleatu dugu Maurizia, edo Juan Mari Beltranek ekarri zigun sunprinua, ez? Despierta, dispara, un grito en tu casa. Despierta, dispara, un grito en tu casa. Bada ere, atzera eta aurrerako bidei bat, eta kasu honetan, 80. hamarkadan Nikaragua sandinista kortatu jotzen zuen, eta Broken Brother Brassen bertsioa entzun ahal izan dugu egunotan. Kantu bera, moldaera bezberdinetan, baina mezu bera. Harreman handia daukat Broken Brothersekin gaur egonez gauzean pentsatzen, eta ja dira ia 8 urte, baduela 8 urte joan nintzenean New Orleansera ja grabatzera, eta hola, erekin ja nengoen, eta nola haiek erabiltzen zutelako baitare galdera asko ikurrarekin, akronimo hori ez, New Orleans, Louisiana. Eta horren joan ginen gero Madridera jotzera elkarrekin, egin genuen nik ekarri nituen New Orleanseko musikariak eta jo genuen elkarrekin Madrilen, gero jo genuen San Ferminetan ere bai, nire lamala betatuta ez dakizen bat urte, eta horren Broken Brothers Brass bandetaren nire banda New Orleanseko jendearekin. Ez da bakarrik hori, baizik eta pelikula barruan daude Nikaragua sandinistaren bertsioa egiten, eta baitaren 23an, Belodromoan, hor kanpoa den atoratu dugu festan, hor egon dira baitare. Bueno, pelikula bat egiten ari naiz, eta nahi dudana da gero sartu San Fermin txikiton, eta orduan hor zegoen giro bat, baina ez du nahi txaranga da jarri, baizik nahi dut egitea, zuekin, Broken Brothersekin, nahi dut horako giro bat sortzea oso San Fermin txikitokoa, dela auzokoagoa, eta horretarako Nikaragua sandinista jotzea, ez? Eta egingo dugu, eta orduan egun batean elkartu ginen lanaben. Broken Brother Brass bandako bikiekin gaude hemen, eta beraiek ere parte hartu dute filma honetan, eta Nikaragua sandinistaren moldaketa bat egin dute gaur eguneko begiradarekin, ez? Kantu mitiko bat, 80 hamarkadako kantu mitiko bat, Brokeneko ikuspegitik, ez? Bai, horixe, pixkat jarraitu dugun bidea edo izan zen, New Orleansen osoikoa den zerbait, eta da kantu ezagun bati hartzea leloa, eta lelo horrekin pixkat resignifikatzea edo bersortzea inguruan dagoen guztia. Orduan, pixkat gure estilora ekartzeko ideia izan zen, kantuak baditu niretzat horrelako Karibeko kutsu batzuk, guretzat rock kantu bat da, baina baditu horrelako kutsu batzuk, orduan, egin izan genuena izan zen hori hartu eta horren inguruan guztia sortu. Orduan, gure arreglarentzat hartu genituen ezakit, gitarrak jotzen duen melodia bat hartu eta hori trombonek jo eta pixkat elementuak tokiz aldatu bezala, ze azkenean gitarra, bajo elektrikoa eta bateriarekin eman kantu bat da eta guk guztiak kobreak eta perkusiona erabiltzen dugu. Orduan, pixkat gure lenguajera eramatea kantua beraren estruktura orokorra respetatuz ez dela edo. Pixkat hori izan da ideia. Argi dago musika oso indartsua dela eta kantuek badutela bigarren bizitza bat, hirugarren bizitza bat izateko aukera, ez? Kasu honetan horrela da, ez? 80 hamarkadako kantu bat, zuek egindako moldaketarekin, beste giro batetara ekartzen duela, baina mantentzen duela espiritu hori, ez? Bai, guztiz, pixkat, Jonek esan duenaren arira, New Orleansen egiten duten formula hau pixkat berreraiki dugu eta berrera egin dugu, eta niretzat oso interesgarria da nola garai 80. hamarkadan komunitate batentzat oso esanguratsu edo famatu edo garrantzitsu izan zen abesti bat nola ekarri dugu gurera eta nola orain gure komunitatean edo gure ondoan ditugunak nola sortu beste abesti polito bat. Bizitzak zehorra den,
pelikula honetan, tarte importante bat, garrantzitsua ezinbestean, Inigo Anaia, ez? Kortaturen garaitik elkarrekin, bezitza osoa elkarrekin, eta pelikula honetan ere, bere itzala luzea. Posible dut esan, pelikula hau erabat zeharkatuta dago bere irudiarengatik, bere eriotzarengatik, bere presentziarengatik etengabeikoa. Orduan dena zen, beha beraren inguruan pentsatzea, berak zer ingo luken orain, zer esango luken, eta duela 4 urte gainera nahikoa patxal oraindik ibili, etorri zen dena pelikula ikustera. Orduan aurten oso emozionala izango da, gaur bertan ere, hemen egin dugunean prentsa horrekoa, batean gero Mursego joduela hemen soatrapatu arte, jodu ere bai Ripen kantua terrorismo polizial, hemen zegoen txerra, Ripekoa, gero etorri dira ja Lide eta Etxarri, haiek ez dute parte hartu jatorrizko versión, baina nahi genuen hemen izatea, haiek bihaltzen zizkidatelako animo mezu asko, bihaltzen ziaten ere bai bihaltzen bizitzatriz eta erra akapela bihaltzen Lideak, eta zen, egin behar duzu zerbait, eta bukatu dute bizitza zein laburra denekin, imagina zazu, ez, orduan, da, bizitza ospakizun bat, baina naiz eta 3 urte pasatu, oraindik ez dago modurik hitz egiteko era normalean, ez? Eta orduan emozionatu gara hemen, ni Jone denok, ez? Baina bera era presente dago eta datorren asteko ostiralaren izango da zerbait oso ondia mundiala, bera alaba etorri da gaur, usue zegoen, beraz zer esan, zerbait mundiala da. Bizitzaren ospakizuna beti gurekin izan direnak gogoratuz. Aurkezpenean, Lier taldeko Lide eta Inigo izan ditugu gitarra eta abesten, eta aipatu bezala Black is Beltza bezalako musika pelikula batean, zuzeneko musikak ere garrantzi handia izan du, ez? Bai, hala da. Ferminen deia jaso genuen, aurkezpen bat egingo zuela, eta bertan zuzeneko musika nahi zuela, eta guk ohorea izan dugu hor parte hartzeko, eta oso pozik gaude egia esan. Lehenbizi jo dugu pelikula berri honetan dagoen banda sonora izugarriko abestietako bat, Laboaren Iesa zilegi balitz, eta bigarren abestia izan da aurreko filmeko Down to the River to Pray, izeneko gospel klasiko bat, eta gero hirugarren abesti bat ere. Hirugarren abestian, Inigo Muruzari aipamena, ez? Importantea pelikula guztian zehar, eta gure musika historiako pertsonai importante bat. Bai, bizitza zein laburra den kantua jo dugu, eta honetaka historia txiki bat, guk Lierrekin egin nahi genula abesti honen bersio bat, pandemia baino lehen, Fermini komentatu nion, ez dakit ze, azkenean pandemiak dana atzagotazun, baina oraindik ere hor dago pendiente dakagu. Eta da abesti bat, Negu Gorriaken ustelkeria, rareza zen diska hortan dagoena, eta beti, atea zutenetik, beti eukidetor bueltaka, zeiritu zaita abesti bat, okana kriston potentziala, baina ez dana, etxaiona ikusgarritasunik eman, orduan. Kriston lata eman nion Fermini, aberrin genezaken, baiet ez, eta gaur egin dugu lagin akustiko bat, baina espero den noiz bait banda guztiakin, single bezala ateratzea. Tonight across the running sea, none of nails that I crushed on the blood of Christ can bring you hope to save. The dead have come to claim a dead family. They stand outside. Luxuskoa elkarrek argitaratu duen CD-a eta viniloa, soinu banda osoarekin, lehenengo zatia 80 hamarkadako Euskal Herriko musika nagusi, baina beti ere zure musika bidean bezala mundura begirako kantuak ere, ez? Luxusko dokumentu bat gordetzekoa beti ere. Aurreko filmarekin gelitu ginen zalantzan eta viniloak kaleratu, baina viniloak dakizu, kriston arriskua oso garestea delako eta azkenean ez genuen argitaratu. Ez genekelako ere jendeak hartuko zuen, baina horrein gontan esan genuen guazen egitera vinilo bikoitzak. Kriston iraupen aldetikan kriston denbora pila kantu guztiak eta gero Musegoren gauza batzu sartu ditugu. Baina ezin dugu berak sortu duen musika guztia. Baina luxusko edizioa da, imagina zu, vinilo bikoitza, posible genuen sartu guztia sartu dugu denbora aldetikan eta CD-an berdin, ez?
Orrundu dari gabe, ez da bakarrik Euskal Herriko musika egiten duguna da, bidai musikal bat egiten du pelikula honek, eta orrun zerkatzen duen guztiko, toki guztietako musika lekukoa da, eta orduan bai, zer esanik, ez da bakarrik soinu banda argitaratzeko, urriaren 6an betarik kaleratuko dugulako komikia, eta bueno, hor, aliantza estrategiko bat egin dugu, eta udari gabe ni behar dudan bezala, ez gu gara gerrillariak, baina gerrillariok behar dugu beti aliantza estrategikoak egin, mugitzeko hemen Euskal Herrian eta mugitzeko mundu osoan zer. Azken finean, Tontxorren aipatu duzun esaldi bat, kanturik gabe ez dago ere utzarik. Bueno, hori da Salvador Allendek izaten zuena, askotan galdetzen digute ez, baina musikarekin ezin da iraultzarik egin, baina ez dakiz zer, bada betiko eztabaida ja oso aspergarria ez. Hor niretzako Salvador Allendek laburbildu zuen ez, gainera justa aipatu dut leheno Victor Jara, atzo zelako ere gutorrena, nola katu zuten, eta horren justo berak bildu zuen momentu batean Salvador Allendek musikariak eta horreko artistak eta kartela zen hori ez. Una revolución sin canciones. Ez dago iraultzarik kanturik gabe. Eta hori kontatu dut, spoiler pixkat egin dut, baina hori da justo Gorka Otsoak jarri diola hotza inegori eta gidoian hori jarri genuen, ez? Bukatzeko esaten duen, ez? Buka dezagun Salvador Allendek esaten zuenarekin. Ez dago iraultzarik kanturik gabe. Eta ukabi altzatzen du, eta horrela bukatzen da bere interbentzioa. Ez dago iraultzarik kanturik gabe. Aukeratuko neban dut ze izan dalako bizkate musikiaz hasi nazenetik ero musiki sortzen eta joten eta talde batea hasi nazenetik bizkate gauzak beste era batea hileik ezela ero beste gauza batzuk, beste era batzuk da zela gauzak etxeko erakutziztan taldit, asko ikasiroten taldit aukeratuko neban dut izan goza. Bi disko aukeratuko txuaz, bat etxi gatxerit ezten gazta. Da aukeratuko lehenik eta bain Radioheaden Kid A, iristen gaztalako disko borobile eta asko aldatuztan burun petzateko erite batxe elektronika mundure urratu nitxune bai. Eta beste aldetik Bertzin Row taldin We Already Lost the World izango zana. Da gizton diskatu iristen gazta, eta entzuten duten bagotxin gauza barrexak ikasten dut beti. Da zelan ritmo aldaketak eta zelako melodixak eta sortzen dagoen, eta era bardinin zelako brutalia dit, zelako hardcore soinu bat adetzen. Hemen kanto bateaz konforme nazen ez gatzen, bi aukeratuko txuaz. Lehenengoku pianos bi kondetizen Ripple Watershine, taldea estatu batu harrana, iristen gazta kanta borobile, zelanik gitarrin melodixak eta kriston hautze melodixia ederra dauke eta zelan juten den evoluzionaten kantit oso kanta ederra iristen gazta. Eta gero besti, anarin gu aukeratuko neban, sinpletasunaz eta zelako zemate transmituten daben. Bananazek 30 kantun Snoopyai lapurtutako esaldi bat aukeratu dut. Egun baten hilko naiz baina ez behintzat beste denetan. Iristen gaztelako bizitxain aurrin jarrera oso politxe eta bebai marrazki bizitun batzutatik lapurtutako esaldi bat erreferentzi bilitxe. Aukeratu txuaz Idles taldeko gitarrista bisak, Lee Kirnan eta Bono, ez euran gitarrista virtuosuk, baina iristen gazta eurak ez oso era konbentzionalin joten da, eri oso berezixe eta ikasiroten bai soinu beste erabateko soinuk bilatzen euran influentzixe handik. Eta beste bat etxea etorritxe Keparak iztain aukeratzen dut. Ez dutelako ezautzen beste, beran moriko beste gitarristek ez dut ezautzen da, inoiz ez dut ikusi olanik inorre joten. Oso beran joteko bera berez xauk eta gatxe iristen gazta bai hori lortzi.
eta ez du pentsatzen inor kapaz izango zanik hori kopixateko. Txin nazenin batez binilu entzuten dut, eta gero bestelan Bandcamp eta Spotify bitxartez entzuten dut gehien bat musiki. Aukeratuko Iparragirre rock elkarti Gernikan, inbirisa sanuak atelako euran elkartia eta zelako gauzak hileik ezen tandik antolatut euran hartin eta batez eurak handik jaso duen tratu eta zelan trataten gatzuen Iparragirretik kanpun ikusi gazenin, gerta gazenin eurakin eta oso jente jatorra eta uxe. Gure baik etxea etorriko eta Portuko Rampia operatuko. Bertan sortzen den giru atxik eta bertako xarmi atxik eta kalidadezko musiki herrixan ikusi eta entzun aldizate lortzen da belako. Ontxe udan kontzertu inesperau izan zen, berez genixun da naztan itxuen juteko atabalea biarritzea metz ikustea. Txondala gitzu izan zen da uste gendun ze izan da. Bai, kristona, ze plantea eta eraitxetzun zer dan kontzertu bat da zer izan birran zuzeneko bat, bai, brutala. Izango zen, nintentza, berritxarraken jaio musikail vinilun, bai. Izan zen, ondala gitxi zirot, Daitron laizez, biurrelez eskeletez, redizino jontxe gudan uzten dago eta hoxe erozirot. Gero ontxe atabalen bai metz ikusten Atlas Bendin, euran atzanengo disko.